Egun on denoi, oso pozik nago hemen topaketa berri honi ongietorria emateagatik. Gure enpresen etorkizunerako eta beraz euskal ekonomiarako oso garrantzitsua den gai bati buruz hitz egin dugu gaur. Konputazio kuantikoari buruz hain zuzen ere. Gaurko saioan etorkizunera begiratzen jarriko gara. Konputazio kuantikoa datozen hamarkadetako aurrerapen teknologiko garrantzitsuenetako bat da, eta eraldaketa sakona ekarriko du hainbat arlotan. Bereziki, garrantzitsua izango da finantzen munduan, arriskuen kudeaketan, inbertsioen optimizazioan, merkatuen analisi aurreratuan edo iruzurraren zibermehatxuen aurkako babes sistemetan jauzi kuantitatiboa ekar dezakelako. Baina finantzietatik areago, industriari, zibersegurtasunari edo enpresa prozesuen optimizazioari ere aukera berriak irekiko dizkio. Eta horrek, zuzenean eragingo du, gure enpresen lehiakortasunean eta gure eguneroko lanean. Horregatik, gaur, hemen konputazio kuantikoak zer suposatzen duen, zer aukera irekitzen dituen, eta nola presta gaitezken aztertuko dugu, ikuspegi errealista eta praktiko batetik. Azkenik, gogoratu nahiko nuke, Eusko Jaurlaritzak eta finantza entitateek etekin ekonomia topaketen zikloekin elkarlanean gabiltzala azken partean. Topaketa hauen bidez, ekonomia eta finantza gaien hausnarketa sustatu eta harremanetarako bilgune bat sortzeko helburua bilatu nahi izan zen. Eta gaurkoan, elkarlanaren adibide, guztioi axola zaigun gai aberatxau aztertu nahi dugu. Nik, denbora gehiago hartu gabe, Joseba Olagarai gure aurkezlearekin eta gure hizlariekin uzten zaituztet. Eskerrik asko. Hartu lekua, mesedez bai. Joseba. Eskerrik asko, Joakin Zubiria, zure aurkezpenagatik, zure hitzengatik. Arrazoi, datozen urte hauetako errevoluzioa izango da. Eta gaur hortaz ariko gara. Egunon eta ongi etorri guztioi etekinen solasaldi egitasmo honetara. Gaur biltzen gaituen goiburuak teknologia kalera, lurrera, ekartzea ekarriko du, konputazio kuantikoa zariko gara, Joakinek aipatu bezala, eta galdera da, konputazio kuantikoak zertan aldatuko duen gure bizitza. Ze aldatuko du. Erpin asko dituen galdera da, hori guztiei erantzuna topatzen saiatuko gara gaur goizean. 10:30 arte, hariko gara zuekin hemen, ordu terdi honetan, eta aletuko dugu gai zabal hau. Akaso galdera, egokiagoa da, ez lagunduko digun baizik eta noiz, nola eta zertan lagunduko digun, eta ja gu prest egongo ote garen konputazio kuantiko ekarriko duen horretarako guztirako. Euskadi lurralde industriala da, badakizue denok, esportatzailea, teknologikoki garatua, ekoizpen aurreratuan lehiatzen dugu, energian, autogintzan, makina erremintan, eta ez dugu lehiatzen kopuruarekin, lehiatzen dugu sofistikazioarekin. Eta hain justu, konputazio kuantikoa horretan datza. Gaur egun, konputazio tradizionalarentzat, konplexuegiak diren arazoak konpontzeaz. Gaineraz gara zerotik hasten, Euskadi dagoeneko Europaren mapa kuantikoan dago, baditugu talentu zientifikoa, lehen mailako ikerketa zentroak eta azpiegitura bereziak hemen bertan, Donostian dagoen IBM Quantum System da horren adibidea. Kontua ez da, teknologia iritsiko den edo ez, ja iritsi da. Kontua da, erabiltzaile pasiboak izango gara, edo balore industrial eta ekonomikoa sortuko duten eragile aktiboak izango gara. Gaur kontzeptu hori guztiak lurrera ekarri nahi ditugu, denok ulertzeko moduan azaldu nahi dizkizuegu, promesa edo agindu hutsalik gabe hitz egin dugu konputazio kuantikoak enpresan, administrazioan, entitate finantzarioetan izan dezaken benetako inpaktuaz. Eta gaurko solasaldiak giratuko duen galdera oso simplea edo zuzena behintzat. Non sortu dezake konputazio kuantikoak benetako abantaila gure herriarentzat? Bueno, galdera asko, oso orokorrak.
gaitezen poliki-poliki, aletzen, xeetzen, eta horretarako, hiru solaskideak aurkeztuko dizkizuet. Nire eskuinean Maialen Pinedo. Agirre. Markatu? Agirre. Maialen Agirre, ederki hasi naiz, oso ondo. Maialen Agirre. Pinedo bigarrena da, Pinedo bigarrena da, osea, ez zeunden txarto, baina... Oso ondo, Maialen Agirre Pinedo orduan, oso ondo. Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Saileko berrikuntzako zuzendaria. Hori bai ez da. Vale. Zientziaren, teknologiaren eta berrikuntzaren arloetan sentsibilizazio eta divulgazio jarduerak koordinatzen dituzu. Horrez gain, Euskal Zientzia, Teknologia eta Berrikuntza Sistema mundura zabaltzera bideratutako jarduerez arduratzen zara. Ondoan dugu Aitor Bergara, EHU Quantum Centerreko zuzendaria eta fisika kuantikoan katedraduna. Euskadiko ingeniari eta zientzialari kuantikoen belaunaldi berria ezten ari den estrategien arkitektoa, esango dugu nolapait. Master eta doktoretza aintzindariak zuzentzen ditu Aitorrek. Egunon eta ongi etorri, Aitor. Eta hemen nire ezkerretara, Joseba Laka, Teknaliako zuzendari digitala. Ingeniari informatikoa EHUn eta 30 urtetik gorako esperientzia eraldaketa digitalera, adimen artifizialera edota industriaren zibersegurtasunera bideratutako proiektuak zuzentzen. Egunon, Joseba, eta ongi etorri. Benga, az gaitezen, behar bada hasiatik, ez da, oinarrizkoa den horretatik, eta da, zer da konputazio kuantikoa, jarrezagun testu inguru bat, ez da, ur handitan sartu baino lehen, goazen oinarri horiek eraikitzera. Ez da besterik ordenagailu azkarrago bat. Ordenagailu tradizional bat, baldin bada sagutxu bat, labirinto batetik ez, atea eta irtera nola topatu, saiatu nahian, ordenagailu kuantiko bat da, labirinto osoan zehar zabaltzen den laino bat, irtera hori berehala topatzeko. Hau da nire metafora, Aitor, ez dakit balio duen edo ez duen, fisikoak ezkaren ontzat, aurkeztu iguzuzuk, azaldu iguzuzuk mesedez, konputazio kuantikoa errevoluzio bat, aipatu du Joakinek, hola da, ez da horrela, zerk egiten duain berezi, egun daukagunarekin alderatuta, Aitor. A ber, erronka ez da makala, Erronka ez da makala. Batez ere esango nuke, kuantikan oinarritzen den ordenagailu bat dela. Orduan, kuantika zer da? Kuantika da aspaldiko teoria bat. Orientela 100 urteko teoria bat. Batez ere garatu intzana, ze gauza batzuk ulertzen ez zirelako, elektroiak nola portatzen ziren ulertzen ez zirelako. Eta badago esperimentu bat, da guzti honen hasiera izan zana. Davison eta Gerberen esperimentua, laborategi batean, baina enpresa batean lan egiten zutenak, AT&T, telefoniako enpresa batean lan egiten zutenak, baina oinarrizko ikerkuntza egiten zutenak ziren. Eta horiek egin zuten alako esperimentua, denbora badaukat, zehatuko naz, esperimentu hori azaltzen oso adierazgarri izan ditekelako. Esperimentu horretan ondorengoa zen pantaila bat zegoen, pantaila horretan bi zirrikitu, eta atzean beste pantaila bat. Eta egiten zana zen, lehenengo pantailanen gainean, botatzen ziren gauzak. Eta orduan, atzean zegoen beste pantailan hartzen zen, lehenengo pantaila horretan, bizi irikitu zeukaten pantaila horretan hartzen zen. Hori zen esperimentua. Eta, karo, lehenengo botatzen badutuzu alako kanikak botatzen badituzu, lehenengo pantaila horretatik, ez bizi irikitu horrek dagoen pantaila horretan botatzen badituzu, bi kanika botatzen badituzu, bigarren batean ikusiko zenukena da, zirikitu horretatik pasatzen ziren kanikak. Beraz, espero zenukena da, bi lerro horiek ikustea. Hori ezaguna zen. Aldiz, uinekin egiten baduzu esperimentua, hau da, lehenengo pantailan gainean botatzen baduzu alako uin bat, gertatzen dana da, bi zirikitu pasatzen dela uina, zirikitu bakoitza bihurtzen da uin baten sorrera, eta orduan, bi pantailan artean daukazu, bi uinak, zirikitu bakoitzatik pasatzen den uin bakarra, ez da, bi uinak dituzu. Eta bi uinak dituzunean, orduan gertatzen da, bi uinen arteko interferentzia dana gertatzen da. Zezan edo interferentzia batura nola baita. Orduan badaude leku batzuk, non bi uinak bateratu egiten direla, orduan efektu handia dela, eta beste leku batzuetan, bata besteen kontra egiten dutela, eta deusestatu egiten direla. Orduan, bateratu egiten diren puntuetan, efektu handiak dira, aldiz bi uinen arteko interferentzia negatiboa denean, orduan deusestatu egiten direnean, orduan
geratzen dela, uina efektua geratzen da nuloa, ez? Orduan, ze ikusten da bi uinak erabiltzen dituzunean? Ikusten dana da, alako difrakzioa, nolako marrak argitsuak, argiekin eginezko esperimentua, eta ilunak, argitsuak eta ilunak. Orduan, ez dira bi marra bakarrik ikusten, baizik eta marra asko ikusten dira interferentziaren ondorioz. Division eta Diagrammenek egin zuten esperimentua elektroiekin. Orduan, ze espero zuten? Espero zutena ikustea zen bi marra. Ze ikusi zuten? Ez zuten bi marra ikusi. Ikusi zuten irudia zen argiekin ateratzen zen uin berdina. Irudi berdina. Horrek ze suposatzen zuen? Horrek erabat aldatu zuen guk genuen partikul txikien irudia. Ze esan nahi du? Partikulak ez direla kanikak bezalakoak, baizik eta portatzen zirela uin bezala. Horrek ze esan nahi du? Uina esaten ari gara nola bi zirrikitu horretatik pasatzen dela, bai? Elektroiak, beraz, bi zirrikitu horretatik pasatzen dira aldi berean. Karo, nola izan daiteke hori posiblea, elektroiak bi zirrikitu horretatik aldi berean pasatzea? Gure burmuinak ezin du hori ulertu. Gu ez gaude gai horren irudi intuitibo bat izateko. Ez gara gai. Zer burmuina ez dago garatuta gauza horiek ulertzeko, gure burmuina dago garatuta eguneroko gauzak ulertzeko. Zer dela eta burmuina garatuta egon behar da halako gauza partikula nola portatzen diren ulertzeko. Horretarako beste tresnak behar ditugu. Matematikak behar dugu. Matematikoki oso erraza da elektroia bi zirrikitu horretatik pasatzen dela adierazteko. Zirrikitu bat, gehi zirrikitu bi. Horri deitzen zaio gainezarmena. Benetan gertatzen den efektua dana, naiz eta gure burmuina kostatzen zaion hori ulertzea. Gainezarmen elektroia bi zirrikitu horretatik pasatzen dela adierazten duena. Beraz, daukagu oso konputazio kuantikoa oso erabilgarria den fenomeno bat. Gainezarmena deitzen dana. Elektroia dago pasatzen da bi zirrikitu horietatik. Beraz, elektroia bestera batean ezata bi egoera horretan egon alda aldi berean. Hori da nolabait konputazio kuantikoan erabiltzen den oinarria. Gauza bat, qubit deitzen dugunak, elektroi egoera bat izan, atomoen egoera bat izan aldana, hainbat egoera diferentetan aldi berean egon aldala. Horrek baina ikusten duzuen nolabait horrek abantailin bat eukilezakela, ez? Zez gaude bakarik egoera bat aldi berean aztertzen, ez baizik eta aldi berean hainbat egoera aztertu aldezakegula. Eta horrek ditu nolabait, hori da, nolabait esango nuke, hori da konputazio kuantikoan daukan abantaila. Hortaz gain, hori da nolabait kuantikan egon den alako teoria. Hortaz gain, gauzak garatu indira, baina batez ere esango nuke, 20. mendearen amaieran egon zen bultzada oso importantea bat. Gai izan ginen, gauza oso txikiak manipulatzen. Hainbat tresna teknologikoak garatu ziren. STM-ak, ioiak atrapatzen dituen trampa optomagnetikoak. Eta hori izan da, oinarria, ingenieritza kuantikoa egin alizateko. Zeka, esaten ari garen oso txikiak diren gauzak, baina hori manipulatzea, individualki manipulatzea, da orain gutxira arte izan da como amets bat. Imposiblea zana. Ze oso txikia da, gure burmuina ezin du ulertu ze txikia den nolako gauza horiek. Gauza da, gaur egun egin ziren aurrerapenak direla eta posiblea da hori manipulatzea. Manipulatzea eta horrekin jolastea. Egoera bat, partikula bat, hainbat egoerantan aldi berean egon aldana, manipulatzea eta guk nahi dugun bezala arekin
jolastea horrekin. Hori da, konputazio kuantikoan gertatzen dana edo daukagun oinarria. Oraindik hasieran gaude, baina ja ikusten dugu hori posiblea dela. Eta zer esanik ez, horrek nolabait zabaltzen ditu hainbat eta hainbat aukera. Eta garapen horren nik esango nuke hasiera batean gaudela. Baina ez dakit, hori da nolabait esateko ez dakit zarrero bezala. Oso ongi azaldua, oso adibide praktikoekin, kanikak, esperimentua, gainezarmena. Guazen, gaurko solasaldiaren helburua da, pixka bat hau lurrera ekartzea, egunerokotasunera. Maiguzu adibide praktiko bat, Aitor, egunerokotasunean zertan ikus dezakegu konputazio kuantikoa? Esaten ari garen bezala, gauza horiek garatzen ari gara. Ze hori nolabait merkatura, benetan merkatura ematzeko, hainbat kubit gehiago erabili behar dira, baina ja hasten dira, horiek naiz eta txikia izan, ja badaukagu adibide txikiak eta hainbat enpresa daude hortxe sartu, eta esate baterako finantza munduetan, ointxe enpresak mentxe finantza munduan direla, eta orduan ikusi da nolabait funtzioak optimizatzeko, edo prozesuak optimizatzeko, gai dala, lehen epatu duzun adibidea bezala, ez? Optimizatu nahi duzu, denbora, daukazu alako laberinto bat, eta ikusten duzu, zein den bide laburrena, sarreratik amaiera joateko. Aukera bat daukagu, bide guztiak individualki banaka aztertzea, hori posibilitate bat da. Beste posibilitatea da, ez aldi berean hainbat bide aztertzea. Horrek maten du, eraginkorragoa dela, ez? Orduan, leku edo bide efektiboena bilatu nahian bagaude, edo guk esaten dugun bezala, funtzio bat optimizatzeko prozesu bat izan daiteke, denbora bat izan daiteke, edo ekonomikoki bankuetan esate baterako, kartera bat badugu, eta ikusi nahi dugu zein den arrisku txikiena eta etekin handiena duen kartera bat optimizatu nahi badugu, hainbat aldagai dituena, aktiboak izan daitezkenak, hori klasikoki egitea, imposiblea da. Ze badaukagu problemak, ordenagailu, nahiz eta superordenagailu bat izan da, imposibleak direnak. Zei dauzkagun aldagaiak dira oso handiak. Ordenagailu kuantikoa hori erabiliz, dauzkagun aldagaiak murriztuak izan da, esaten ari garen bezala, oraindik probaketan, lehenengo proba kontzeptuetan ari garelako, hori ikusi da, hori izan da, horren aplikazioa nola ikusi dugu, nola hortxe aldi horretan, hori lortu egin da, optimizazio prozesu horretan lortu egin dela. Helduko diogu kontu honi zehatzago eta joango gara adibide praktiko gehiago ekartzen egunerokotasunean, finantzetan eta beste alorra askotan. Maialen, asko hitz egiten da lasterketa kuantikoaren inguruan, ez? Europan eta munduan kokatuta, mapa kuantikoaren ze puntutan dago Euskadi? Ikuslea gara, protagonista gara, non kokatu dezakegu gure burua hor? Bueno, hemen erantzuna, Aitorna baina askoz ere errazagoa da. Zalantza hori protagonista gara, bai? Zergatik, Euskadik, oin dela, nahikotxu urte, 10 urte edo, martxan jarri zuen ikur estrategia ditzen den epeluzerako estrategia bat, 2030ari begira. Hor, Euskadik erabaki zuen, Eusko Jaurlaritzak erabaki zuen, Euskadirentzat estrategikoak ziren 4 arlo bultzatzea. Erabakizalako, hoize, estrategikoa zirela. Horien artean, HPZI-a dago, neutrionika dago, neurologia dago, baina bat izan zen teknologiaz kuantikaz, bai? Teknologia kuantikoak bultzatzea erabaki izan. Beitu, ondela 2017an, ondino esan hitz egiten, ikerlariak eta bazeundeten, baina hitz egin edabidetan, edo enpresetan, edo kalian, inkluso, esan hitz egiten. Eusko Jaurlaritzak erabakizu momentu horretan, apostu egin barzala teknologia kuantikoetan. Urteak pasa dira, eta 2023an estrategia handi horretik sortzen da spin-off edo antzeko bezala. Basque, gure Basque Quantum estrategia, bai? Eta Basque Quantum estrategia horretan egiten dena da guk daukagun ekosistema kuantiko sendo hau bultzatu eta gero eta indar gehiagorekin begiratu eta zaindu. Ekosistema kuantiko horretan, hemen daukagu ordenagailua, baina ordenagailua ez da estrategia honen helburua. Ordenagailu hori izan da, estrategia honen barruan daukagun beste baliabide bat.
Bai, zen estrategia horretan daukagu formakuntza, akademia, daukagu ikerketa eta daukagu bai berrikuntza, nola ikertzen ari zarien guzti hori nola bideratu gizartera, ekonomiara eta bar, bai? Eta ordenagailu horrek noski zalantza barik lagunduko gaitu. Eta horregatik dinot, Euskadi horren txikia izan da 2,2 milioi korrialde bat gara. Superfizian bai ez gara handiak. Europan gara olako puntutxo bat, baina jendea guri begirari da. Orduan, zalantza barik, Joseba, protagonista gara. Ze ona, protagonistak eta jendea guri begira, hori da zerbait ondo egin den seinale, ezta, herri honetan. Joseba, teknaliatik industria errealarekin egiten duzue lan, oraindik laborategiak fase batean gaude, edo badira dagoeneko euskal enpresak zuengana ate joka doazenak algoritmo kuantikoak probatzeko? Hemen errealitate kuantiko batetan bizi gara, ezta? Alde batetik hau laborategian garatzen ari dena da, eta EHUrekin adibidez lankidetza ederra daukagu. Hori da azkenan gure papera. Unibertsitatearekin lankidetza sustatzea, proiektuak eragitea, baina gero bilatzea ikerketa aplikazioko perspektibatik gauzak zelan heltzen diren enpresetara, ez? Orduan, ate joka, ni ustez, agian exagerazio bat izango litzake, ez? Ate joka baino esango nukena da, gauzela, elkarrizketa nahiko interesgarriak sortzen eta alako lankidetza espezifiko batzuetan sortzen ari gara alako lankidetza esparru batzuk, eta adibidez, Eusko Jaurlaritzako estrategia ondala 10 urtekoa izanik, geube ondala 10 urte, gitxi gora bera, hasi ginen pentsaten teknologia kuantikoetan zehoz egin behar genuela, aurre pauso bat eman behar genuela, ikusten genuelako, oroare Europan, baina arlo internazionalean, kriston inbertsioak egiten ari ziren, eta ikusten genuen 10-15 urtetara Euskadi preste egon bertzala, orduan gu aurre pauso bat eman behar gendun. Eta orduan hasi ginen bi arlotatik, zibersegurtasunetik eta adimen artifizialetik, hasi ginen gure buruan pentsaten zer egin behar gendun gu preste egoteko lehen, eta gero gure prestaketa hori enpresari transferitzeko nola baita, ezta? Eta azken 10 urtetako bidai hau, nik zintzoak izan behar dut, ondala 10 urte, hau oso, ez dakit, zaila ikusten nuen, oso heldutasun maila handia faltatzen, edo ikusten eban gauzak TRL eskala erabiltzen dugu asko zentroetan, ez? Technology Readiness Level, hau da TRL-a batetik 10-a, ez? Bueno, behatzea ja guztiz gauza komertziala da, eta pizarra batetan dagoen idei bada, ez? Orduan ikusten genduna zen, gauza guzti hauek TRL 2-3an zeudela, eta merkatutik oso urrun zeudela. Nik esango nuke gaur egunean, argita garbi, konputazio kuantikoa ez dau ekoizpenean, ez dau produkzioan, hau oraindik aurreko fase batetan dago, kontrako ezaten dagoena ez da horrela, baina oso gertu gaude, gero eta gertu hau. Eta ikusten ari garena da, noizbait eta lastere, nik uste zenbait sektoretan dauzen arazo batzuk, hibridazioarekin konpontzen hasiko direla. Ez konputazio kuantiko puruarekin edo, konputazio kuantikoa purua edo, oraindik makinak ez dauz prest, eta oraindik zarata eta errore tasa eta alako gauzak medio, oraindik urteak faltatzen dira horretarako, baina ikusten ari gara, enpresa batzuekin egiten ari garen esperimentuetan, zenbait problemetarako eta hibridazioa erabiliz, posible dela bai konputazio klasiko eta bai konputazio kuantikoa nahaztuz, posible dela zenbait problemetan, zenbait emaitza nahiko interesgarriak lortzeko. Bera, baditugu lehenengo ideiak, ez da lehenengo itzuli honetan, ez da, hibridazio horrekin ari dela, hainbat enpresetan poliki sartzen, ez da, konputazio kuantikoa, mundua guri begira ere badagoela, eta dola 10 urtetik martxan den kontua dela, hau Jaurlaritzarentzat. Guazen horri heltzera, justuki, eta guazen abantaila kompetitibo ez hitz egitera. Guazen ongizateaz hitz egitera Euskadin, ez da. Euskadi beti jakin izan du, industrian erreferente izaten jarraitzeko, ez dela nahikoa beti berdin egiten jarraitzea. Leku desberdin bate iristeko bide desberdin bat egin behar dela. Modu inteligenteagoan, azkarragoan jardun behar dugula. Gaur, Basque Quantum estrategiaren zabalkundearekin galdera ez da teknologia nahikoa boteretsua den edo ez, baizik eta gure enpresak prest dauden
benetako abantaila kompetitibo gisa erabiltzeko mundu mailan. Pixka bai aurreratu diguzue, ari zaretela urratsak ematen, Joseba, Iberdrolak adibidez, badauzka akordioak azpiegitura hori erabiltzeko. Ze puntu zehatzetan nabarituko du energiaren edo autogintzaren alorreko pyme batek, enpresa txiki batek, lehiakorragoa egiten duela konputazio kuantikoak. Pieza bat pieza baten diseinua optimizatzeaz ari gara, edo ari gara ekoiztuen prozesu osoa goiti bera eraldatzeaz. Beno, gu beti esaten dugu, guretzat behintzat, sektore prioritarioa direla energetikoa, makina herramienta industria 4.0 direzaguna, logistika arloa, finantza arloa, eta gero farma arloa, ez da? Eta hor ikusten dugu, Euskadik badituela enpresa traktoreak, eta badituela hornitzai eta kate nahiko luzeak, eta hainbat enpresa txikita ertain horretan, ez? Orduan, ikusten duguna da, badaudela enpresa txiki ertain oso berritzaileak Euskadin, prest daudenak arriskuak hartzeko, eta arrisku horiek hartzen ari direnak gurekin. Aipatuko nuke adibidez, logistika sektorean Erjarserikat, hauek badaramagu urte batzuk eurekin nahiko proiektu interesgarriak egiten, Air Transit enpresa bebai, eta hemen erronka logistika da. Logistika adibidez badirudi gure etxea heltzen denean pakete bat badirudi hau guztiz konponduta dagoen arazo badala, eta paketeak heltzen direla inongo arazo barik eta hori. Baina konputazio klasikorako halako banaketa-saren problemak benetako problema potoloak dire. Aitorrek esan dagoen moduan, badau zenbait problema kombinatorio, 30 puntu badire, ordenagailu klasiko batek egin aldauela ez dakitzen bat denboratan. Berroi badire, berroi 1000 puntu badire ezinezkoa da. Orduan horretarako adimen artifiziala urteak eta urteak, adimen artifizial klasikoak, badarama urteak eta urteak garatzen algoritmo genetikoak, metaheuristikak eta lako teknikak, optimizazio problemetan topatzeko zendan erantzun onena. Onena, denbora batetan eta hainbat parametro inguruan daudenik, ez? Zein da, adibidez, erabilezun metafora, saguarena eta labirintoarena oso ona da. Zein damen promesa? Promesa da, nahastuz gaur eguneko konputazio kuantikoko tresnak eta plataformak gaur egunekoak hemen daude, etorkizunekoak hemen egongo dira, nahastuz hori gero metaheuristika eta genetikoekin eta alako adimen artifizialeko teknika klasikoekin posible dela hobekuntzak lortzea, adibidez, pakete baten banaketan. Edo itxasuntziak zelan mugitzen diren portuz portu. Edo zelan mugitzen den, adibidez, dirua kajeron artean. Hori nahiko problema txuloa da. Orduan, banaketa problemak, adibidez, klasiko badira, eta orain esango dana da iritzia, warning, iritzi totala nirea da eta ziurazki guztiz zarratuta da nau. Hemendik 10 urtetara zer ikusiko dugu? Hemendik 10 urtetara ikusiko duguna da, zenbait enpresa traktore, euren hornitzaile katean, zabalduko dituztela medio batzuk, alako guztion problema direnak, adibidez gauzak zelan banatzen diren, eta hemen paketeak dire, banaketa zelan banatzen den energia, zelan banatzen diren tresnak fabrika batetan, zelan banatzen diren hainbeste eta hainbeste gauza, nik uste enpresa traktoreak bai dutela efekto bat, zenbait enpresa txiki ertain berritzaileekin, horrelako euskal abantaiak sortzen. Eta euskal abantaian niretzat zer da, eta argita garbi izango dut, patenteak. Hemen egin behar duguna da, inbentoak sortu, patentatu, babestu, balio erantzia sortu, eta hortik negozioak suspertu eta hobetu. Ari gara lurrera ekartzen, ari gara praktikotasunera ekartzen, konputazio kuantikoa, paketen banaketan eta bestea beste. Baina, aipatu diguzu, Donostian dagoen ordenagailu kuantiko hau ez dela helburua, baina garbi dago, aktibo estrategiko bat dela, Europarentzat, baina lurrera ekarrita berriz ere, ulergarritasunera ekarrita, nola bermatu dezakegu errekurtso hau ez dela bakarrik korporazio handientzat izango, eta euskal ehun industrial guztian eragingo duela. Existitzen da dagoeneko protokolo bat enpresek zuen atea jo dezaten horretarako? Esan beharra dago superordenagailu kuantiko hau, dala, baldintza hauetako edo kategoria honetako bakarri dauz 3 munduan, bai? Bat Estatu Batuetan, bestea Japonen eta 3. daukagu hemen, Donostin.
Orduan, hortik abiatuta, guk ez dugu nahi teknologia hau, bakarrik, zuk esan duzun bezala, korporazio handientzat, edo industria handientzat, edo industria traktorentzat izatea. Berez, ari gara, orain arte, enpresak ez dira ari gurean konputatzen, ordenagailuan konputatzen, eta ari garena batez behi dira ikerlariak, zientzia erabiltzen ari da konputaziorako daukagun, ia ahalbide guztia, ahalmen guztia, berez orain gaude 130-eko, baldin badaukagu 100 konputatzeko, 130 ja erabiltzen ari gara. Baina horiek erabiltzen ari dira batez ere zientzialariak, gure goi-mailako ikerketa zentroak, gure ikerketa kooperatiboko zentroak, zikak deitzen direna, zentro teknologikoak, eta bar, eta unibertsitatea, por supuesto, eta bar, eta bar. Beraz, argi dago ez dala hoietara zuzendutako teknologia bat. Protokolari buruz, orain ari gara, gustatuko litzaigu, hau ere nire iritzia, eta haber betetzen dan, martxorako prest eukitea, eta izango da, protokolo bat non danontzat irekita egongo dan, enpresa guztientzat eta administrazio guztientzat irekita egongo da, baina zin izango da baldintza, zuk proiektu bat aurkeztu behar duzu, bai, ez da konputatzearren. Proiektu horrek onura bat ekarri behar du Euskadirentzat eta gure ekosistemarentzat. Ordan proiektu bat aurkeztu beharko dute, hori balidatuko da eta hortik aurrera enpresek ere konputatu ahal izango dute. Kanpoko enpresentzat ere egongo da sarrera? Bai, baina baldintza zein izango da? Hemen Euskadin zehozera palankatzea. Ez dakit, demagun edo startup bat sortzea, edo gure hemengo predokak, postdokak uren proiektu horretara gehitzea, bai beti egon behar da olako kontraprestazio bat. Euskadirentzat onura ekarriko duten proiektuek atea zabalik izango dute, baina hori baldintza. Eta berdin dio tamaina, izan daiteke startup bat, berk bat, ikerketa zentroak, unibertsitateak, eta bar, zentro teknologikoak, ordan ez da handientzat, baizik eta guztientzat, gainera Euskadi zer da, Euskadi gara pymeak, ez? Industria arloan, gero ikerketa arloan beste ekosistema mota bat daukagu. Baina ez gara industria handiak badauzkagu, eta horiek ere erakarri nahi ditugu, por supuesto, eta gainera onura da haientzat. Zuk aipatu duzu Iberdrola, por supuesto, eta loko handi batzuk dauzkagu hemen Euskadin, eta nahi ditugu ere erakarri, eta seguruenik ez da etorkizuna ja da gaur egungo kontua, beharko dute kuantika euren eguneroko sistema eta prozesuak martxan jartzeko. Baina danontzat egongo da irekita nola ez. Egiazki interesgarria proiektu hau, enoizko daukazu horri ikusita martxan jartzea hau, zein da asmoa? Esan dut, eta espero dut betetzea martxorako. Oso egun gitzi falta dira. Horregatik galdetzen dizu. Baina horretan ari gara, eta ez baldin bada, justo azte santua pirila, baina ja ari gara azkenengo pintzelak emoten, eta hori da gure helburua zen, esan dugu duan aldean, Basque Quantum estrategiak dekoz 3 ardatz. Akademia hori ari da, zientzia ari da, eta falta segunaren da enpresa. Ikertzen ari da guzti hori berrikuntza sortzea, eta berrikuntza horrek izan behar du impactua bai ekonomian eta bai gizartean. Ordan hori da faltatzen zaigun azken erpin hori edo, estrategiarena, eta horretan ari gara JK lanean, eta, lortuko dugu, eta gainera, enpresak zuek esan duzu ez dauzela tejoka, baina denak eta bizgaldezka, danek nahi dute jakin, danek nahi dute, ez? Orduan, badaukagu horre jendea zain eta espektatibekin, bai. Adi jarraituko dugu eta itxoengo dugu. Ezin dugu kuantikaz hitz egin, kanpora lantegietara begiratu gabe, momentu gazigozoan gaude, hori errealitatea da. Abanguardiako zentroak irekitzen ditugun bitartean, gure betiko enpresa historiko asko egoera zailan daude, lan erregulazio espedientekin, hartzeko dunen konkurtsuetan, tekoizpen zein esportazio beherakabekin. Bailara osoak daude hori pairatzen, eta azkeneko aste hauetan, eta bidetan, eta etengabe ikusten dugu, ezta. Horri lotuta, galdera hau ez da estetika hutsa nolabait, biziraupen kontua da, ezta. Garai emankorretarako luxua da kuantika, edo gure industria tradizionala erreskatatu dezaken motorra izan daiteke. Hemen airean uzten dut galdera, heldu nahi dionarentzat. Ez dakit ez galdera zaila da erantzuteko. Nik momentu honetan esango nuke hause dela garatzen ari den erronka bat, ez. Nienago sartuta momentu honetan zailtasuna dituen enpresetan, ez. Egia da, honek ez ditu enpresa horiek krisialdi horretatik aterako, hori argi dago. Baina badao erronka bat,
hainbat enpresa sartzeko prozesu honetan, ez? Ze honek zabaltzen ditu, hainbat ate zabaltzen ditu. Eta prozesu honetan, esaten ari gara, nolabait, claro, guk deno nahi dugu, nolabait daukagun arazoak, guztio daukagun arazoak, daukagun zerbait konpontzea, ez arazo hori konpontzea. Hementxe gure aurrean daukagu da erronka bat, garatzen ari den erronka bat. Eta gainera, aukera bat daukagu, ez bakarrik akademia, baizik eta enpresa, erronka horretan parte hartzeko. Eta hori da momentu egokia. Ze bestela, beranduegi izan daiteke. Joseba aipatu du, da momentua zer nahi dugu patenteak sortzea, prozesu berriak irekitzea, hori hortan parte hartu nahi dugu, zer esanik ez, bidea ez dago eginda. Bidea guztion artean egin behar dugu. Eta hori da bakarrik akademien munduan, akademien bai ikertzen ari gara honetan edo gobernuaren munduan, enpresen munduan ere parte hartu behar dute. Enpresa handiak zer esanik ez, ja sartzen ari dira. Eta enpresa txikiak badakigu spin-offak eta startup sartzen ari direla bideo honetan. Bidea huxe guztion artean eraiki behar dugu. Batez ere gero, egongo direnean, krisialdi horretan egongo direneak, batez ere, ziurazki indartsuak izateko, hortik ateral izateko, ez? Joseba, zuzenki zuri egingo dizut galdera, zezuk hau egunerokotasunean ikusten duzun kontu bada. Lan erregulazio baten erdian dagoen enpresa batentzat, edo merkatutik kanpo uzten duten kostu energetiko aurrei, altuei aurre egin ezin diren horientzat. Nola azaltzen diozu enpresa txiki horri, algoritmo kuantikoetan denbora inbertitzea, irtenbide badela, eta ez dela distrakzio bat? Baitu, kontakotzut, bentzan nire ikuspuntutik, batzutan guk somatzen dugun errealitatea nahiko kuriosoa dela. Esan nahi dut, zentro teknologiko batetik, pribatua eta, publiko-pribatua, azkenean estrategia publiko bat gainean dekogulako, ezta? Baina, guri gertatzen jakuna da, askotan, enpresak etortzen direla ikerketa aplikatu egitera edo berrikuntza bilatzera justo krisialdian dauzenean. Zeatik, ikusten dutelako hori dela momentua soluzio berriak topatzeko edo bide berriak jorratzeko, ezta? Aldiz, ekonomia oso ondo doanean eta enpresak primeran doaztenean, askotan ez dira etortzen. Zeatik, ez dutelako ikusten berrikuntzarik beharrik. Estereotipo bat da, hau ez ezazuertu horrela danik lege bat moduan. Baina batzutan gertatzen da, ekonomia oso ondo doanean, badirudi ez dagoela beharrik, inbertsio arriskutsuak egiteko edo justo kontrakoa, ez? Bilatu dezagun zein dan etekina, ez? Etekin onena edo margin onena saltzen ari garen honetan, eta benetan berrikuntzaren beharra etortzen da krisialdia sortzen danean. Orduan, gu batzutan bizi gara halako zoramen batzutan, ez? Lan egiten dugu krisialdea ikusten duten enpresekin, eta hoiegia ikusten dabe, nolabait sartu behar direla beste ziklo batetan, ezta? Ja, enpresa erregulazio batetan badago edo halako krisialdi sakon batetan, hori ez da gure papera, hori jaurlaritzaren izango da, edo agentena, eta ikusi bazelan birmoldatu leikeen sektore oso bat, eta halakoak. Baina krisialdiak aurrik usten dituzten sektoreak eta enpresak, eta zenik enpresa txiki ertainak, ez dira zertan izan behar traktore handiak, askotan ikusten dutze, ikusten da bezelan etortzen den enbata edo holan ekaitza eta dana, eta esaten da, hemen prestatu gaitezen. Eta niretzat dekakoa dau balio erantzian. Beti, pentsamentu izan behar da, datorren honetan, zein izango da nire balio erantzia hau pasatzen denean? Hau gertatu da hainbat eta hainbat olatuekin, digitalizazioa, adimen artifiziala, aurretik beste batzuk eta lakoak, automatizazioa. Orduan, betu, hone bienala izan da, Barakaldon. Bienalea jutea bada, ni flipaten dut, ikusten dituan asmakizunekin, makinekin, inventoekin, eta zer somatzen da adibidez 2026ko, zer somatu da 2026ko bienalean. Azken 15 urtetan garatu diren hainbat eta hainbat teknologia digital, gaur egunean badirela betiko makina erramientak saltzen duten balio erantzia. Hau da, lortu dabe, igerri dabe esatea, nik balio erantzi bat behar dut honetatik. Orduan, gauza ez da izango bakarrik erostea kanpotik datorren teknologia eta integratzen nire makinan. Azkenen hori egiten badut, nire margina gero eta gehiago jungo da hornitzaiera. Nik behar dut da hornitzarean papertxo bat hartu eta hau nire izango da.
ez? Orduan, nik uste horretan, euskal enpresak nahiko, benetan, nik uste oroar badagoela alako sensibilidade bat balioerantzian. Zein izango da nire balioerantzia hemendik 5 urtetara? Zelan berasmatu behar dut nire papera. Agian, orain arte, nik edalontziak ekoizten dituen, baina izu, edalontziak hobeto ekoizteko adimen artifizial bat behar dut, bagian adimen artifizial hori ez dut erosiko kanpoan. Sortukot barruan, norekin, euskal adimen artifizialean jaioa dan enpresa batekin, esperimentu egingo zentro teknologiko bategaz, eta etorkizunean, nire edalontziak, hobeagoak izango dira, baina gainera, negozio bat ekuiko dut, hemen balioerantzi bat lortu dudalako. Eta nik uste kuantikan, Aitorrek ondo esan duzu moduan, momentu horretan gaude, oso momentu gozoa dau. Ondala urteak iasi ginean honetan inbertzio bat eginez, eta urrengoko 10-15 urtetan auskalo, nik uste nahiko euskal enpresak eukiko dutela euren zorro teknologikoan edo balio zorroan edo horretan, eukiko dabe zeo zer kuantikarekin zerikusia dekona, eta balio erantzi bat ematen dutzena, eta nolabait merkatuan posizio hobe batetan lagaten duena. Beraz, optimista naiz, baina esan duzu moduan, hemen bidea egin behar da eta irabazita zero. Hainbat herrialde gaude honekan burrukan, kriston konpetentzia dago, eta urtebetez lokartzen bagara akabo fandango. Eta ez da bakarrik hori jarraituz, ez da bakarrik enpresak bakarrik egongo direla edo bakarrik dauzela prozesu horretan egiteko. Badago oso importantea sare bat egitea. Gutxi gara, herri txikia gara, eta orduan, baina baliabide interesanteak ditugu. Baliabide onak ditugu. Badago sare bat, badago instituzioak, badago hainbat zentro teknologikoak, akademiak, batez ere prozesu honetan sartua gaderenak, eta guztion artean lortzen badugu sare hori estutzea eta alkarrean lan egitea, asko egin dezakegu. Bai, nik uste dute harreman, hemen Euskadin daukagun harremana publiko eta pribatoen artekoa itzela dela, eta da oso garrantzitsua. Eta zuk esandakoaren arabera, egie da, atzera begitzen baldin badugu ondela 46 urte, lehenengo gobernu edo sortu zanean, gehi ben esan ezera inbertitzen, 0,0006. Gaur egun, bion artean, publiko eta pribatoen artean, 2000 milioitik gora inbertitzen dira gehi ben. Horrez esan nahi du, enpresak, zuk esan duzuna, ari direla, beti ja daukatela hori buruan, gogoan, aurrera begitzen ari dira, eta badakite oso garrantzitsua dela horretan inbertitzea. Eta orduan nik uste dute inbertzio hori, eta instituzio publikok ere horretan ere oso argi daukate, eta inbertzioa gero eta altuago da. Berez, estatu mailatik gora gaude, eta Europa mailan bataz bestekoarekin gaude. Orduan, Euskadi txikia gara, baina oso argi daukagu zertan inbertitu behar dugun, eta horrekin aurrera, eta kuantika bide bat da, eta beste 1000 bide dauz, begiratzeko aurrera, eta esateko, ni prest egon nahi dut, eta hau egiteko hemen inbertitu behar dut. Eta hori lortzen ari gara, publiko eta pribatoen artean, eta ikusten da. Joseba, utziazu pixka gehiago sakontzen honen inguruan, zein interesgarri iruditzen zait behar bada kaleko jendeak, edo horre pantailaren bestaldetik jarraitzen gaituztenok, jakinaiko dutelako ez da, kuentekak lagundu dezake altzairutegi bati, enpresa txiki bati, ez dakit, momentu batean hain lehiakorra, ez den momentu batean, ez da, berriro lan kostuak txikiagoak dauzkaten merkatuen aurrean bizi irauten, lekua topatzen? Bai, azkenean... Erantzuna da, bai. Zuzenean. Beitu, kuantikak, gaina konputazio kuantikoa hitz egiten ari gara, gero badako guzti behar segurtasun kuantikoa, sensorika kuantikoa, hau da, kuantikoaren teknologia esparruan zabalagoa da. Baina, hemen altzairutegi bat, adibidez, edo non munduan, guztiz optimizatuta egon beharko litzaken fabrika bat, ezta? Optimizatuta ez dagoena, arazo larriak ditu eta arazo larriak ditu, eta hainbat eta birfindegiak adibidez, ez? Petronorz hitz egiten. Halako entorno industrial konplexuak denbora guztian bilatzen dabe optimizazioa. Eta optimizazioa bilatzeko justu hor, konputazio kuantikoak kriston promesak ematen ditu. Promesak zienak, eta gaur egunean ikusten ari garena, promesa benetan bete aldirela. Kontuz, ez dira betetzen oraindik, hori argi berri errepikatu dut. Hainbat problema teoriko eta hainbat gauza hor dauzenak, gaur egunean oraindik konputazio klasikoak abantaila dauka.
Baina zergatik, oino, bai kuantika egia da, esango nuke 126 urte daukala, ez? Hau Plancken konstantea eta agertu zenetik eta hori dena, baina ez konputazio klasikoa abantaila handia darama, sistema klasikoetan urteak daramagu, adimen artifiziala kriston estan deuki dago azkeneko 20 urtetan, beraz, normalean optimizazioa beti topatzen da gaur egunean, ekoizpenean benetan, adimen artifizial klasikotik. Baina gero eta enpresa gehiago ikusten ari dire, frogetan, emaitzak benetan oso positiboak, oso optimistak direla. Orduan, zure gakoa, merkatuan, merkatu mantentzeko, merkatuan mantentzeko, optimizazioa klabea gakoa bada, eta teknologia berri honek eskaintzen badu optimizazio maila berri bat, noski, goazen hau frogatzea. Eta hau, adibidez, aipatuko beste kasu bat, Burz enpresak, ondala hilabete batzuk, amaitzu dugu eurekin proiektu bat, eta lortu dugu prozesu hibrido bategaz, optimizazio bat, nolabait, klasikoa gaindut dugu. Gaindut dugu, emaitzan, kalitate hobeagoa da, baina emaitza lortzeko denbora oso txarra da. Txarra. Beraz hori ez doa ekoizpenera, ezinezkoa da. Baina ikusi dabe, eman dugun soluzioa, hobeagoa da hibridazioarekin, klasikoarekin baino. Beraz, zein da orain erronka, denbora guzti horiek jeistea. Eta, badakizute zelandoan konputazioaren mundua, mundu digitala, bikoiztenia urtez urte gaitasunetan, abiaduretan, dentsitatetan, kostuak, batzutan jesten dira, beste batzutan altza egiten dira, hori begia da. Baina nik benetan, zintzo esango nizueke, bintzat zenbait alorretan, optimizazio problema hauen promesa guzti hau gauzatzen jungo dela. Eta hori, altzairutegi bat, edo logistika enpresa bat, edo finantza sektoreko enpresa bat, optimizazioa urrea da. Bueno, ari gara argi izpiak ikusten, ez da, bide bat ere bai ikusten, eta dagoeneko pausuak modu erralen ematen ari zaretelare ikusten, ez da. Gero bukaeran, jakin dezazuen, galderentzat txanda irekiko dugula, eta mikroa luzatuko dizuegula, hortaz, gaur solasaldian zehar, norbaitek zerbait bitxikeriarik edo zalantzarik badaka, apuntatu orain, eta bukaeran tartea izango duzue, bakoitzak nahi duzuena galdetu izateko gure 3 solaskidei. Itzein dezagun pixka finantza merkatuei buruz, hemen bazaudete, ematu ordezkari, finantza merkatuetakoak eta inbertsuei begira. Kuantika lagunduko digu adibidez, gure aurrezkiak hobeto kudeatzen, holaxe, zuzenean. Gai izango da guretzat arrisku gutxien eta etekin gehien duen bidea segundo batean aurkitzeko? Gero Trump etorriko da, eta ana pikutera bialiko. Beste gozasko bezala, ez? Bueno, hemen finantza merkatuko, seniorrak zauze, eta nik ez dizuete azalduko zelan optimizatzen da inbertzio zorro bat, eta lako gauzak, hori inondik inora zeuek niri, mesedez. Baina Elena argazkia ateratzen komentatzen gendun, ez, zelan zeuen artean batzuk jasizarete frogak egiten, eta esperimentuak egiten, eta zelan ez bakarrik arlo digitalak ikusten dauen, teknologia hau kristona da, ez negozioak ikusten dau, badagoela potentziala, eta potentzial benetan oso potoloa. Nik aipatu behar dut, lehena Anarekin komentatzen eban, espero arazorik esortzea, ze hemen justo finantza enpresa ez dau logotipon artean, baina jakin badakite etekin bentzate sinatu dauela, urteak eta urteak daramagu BBVarekin. Ondala 7 urte hasitzen erlazio bat izan zen, eta orain proiektu berri bat martxan jarri dugu, eta zein da adibidez BBVaren interesa honetan, eta hau publikoa da, hau gaina emango dizuet BBVako kontaktuan, nahi baduzute, berarekin hitz egiteko, hemen top secret feropatatero, bezala nuke aipatuko. Iruzurra. Iruzurra gaur egunean mundu finantzieroan, zeuek ni baino beto jaingo duzute ze gaizkileak zelako metodo sofistikatuak erabiltzen dituzten iruzurrerako, eta gaur eguneko esaten zidatena BBVan zen, iruzurra ez dela ikusi behar kate bat moduan, sarea moduan. Hau da, iruzur sareak sortzen dira minututan, eta momentutan aktiboak transferitzen dira toki batetik bestera, eta oso sare konplexuak dira, eta sare horiek detektatzea, eta sare horien kontra egitea,
behar ditu gaur egunean konputazio klasikoak emoten ez dituen gaitasun batzuk. Eta horretan fikatuz ziren kuantikoan. Eta, badaramagoia urte batzuk adibidez horretan sakontzen eta horretan lan egiten, eta, emaitzak oso onak dira, bestela ez ginak 7. urtez eurekin lanean egongo. Eta hau ez da gainea euren zorrotik ordaintzen duten esperimentazioa da. Beraz, emaitzak onak izaten ari dire, eta, nor daki, agian etorkizunean, finantza merkatuko hobeto esan da, iruzurgileak zailtasun handiak eduko dituztelako sareak sortzeko bapatean. Azkenean egiten dena da, algoritmo kuantikoa edo sistema hibridoak egiten dauena da, bueltatzen ez laberintora, ez? Iruzurra topatzeko, xaguaz egiten dau, bilatzen dau ian undagoen iruzurra, pareta jo, bidea bilatu, eta azkenean hemen dau, ez? Kuantikoarekin metafora erabiliz, kontuz metafora da, laino trinko bat sortzen da, ez? Laino hori kontrolatzen bada, momentuan topatzen ditu nundagoen konexio guztiak. Orduan, egiten dena da, moldeatu iruzur sare bat, eta nolabait vibrazio bat sortzen dago, energia bat, eta jakin badakigu orduan nundagoen iruzurra, edo ze saredan iruzurgilea eta zein ez. Beraz, badauze aplikazioak, baina errepikatukot 3. Beti, esperimentalak, eta oraindik nolabait hor gaude TRL 7 batetan, baina behatzean oraindik ez, inondik inora. Argi geratu zaigu. Bistan da asko dakizuela, bakoitzak zuen alorrean, oso ongi hitz egiten duzuela, baina gaur badakizue solasaldiaren helburua dela pixkat ekartze hau lurrera, ez, gizarteak eta fisikariak ezkarenak, eta pixkat denok ulertzeko moduan hitz egitea hortaz, pixkat txanda hau bukatzeko, edo pixkat, talde hau edo atala bukatzeko, aukeratu beharko bat zenute onura jakin bat, euskal gizartearentzat, industria, osasuna, garraioa, non ikusiko dugu konputazio kuantikoaren benetako inpaktua. Zurekin hasita, Aitor. Tangentetik aterako naz. Gero ekarriko zitut beharrit, lasai. Gogoratzen dut ontsa buratorri zaite aipu bat, Niels Bohren aipua. Eta esaten zuen, berak esaten zuen, zeozer aurre ikustea, predikzioak egitea oso zaila da. Batez ere etorkizunari buruz. Eta hori da, ez, nork aurre esango zuen, egon den gorakada inteligentzia artifizialen orain dela gutxira arte. Eta izan da, un tsunami bestiala, azkarra, deno barruan, gaudena, ezinbestekoa dena bai enpresa sartu behar direla horretan, akademiak erabat aldatu indu, guk egiten dugun ikerkuntzan, gauzak erabat aldatu indira inteligentzia artifiziala aplikatzean. Beraz, jakitea ze onura ekarriko duen oraintxe guztio garatzen, ni geratuko naiz bidean irustez geratuko naiz. Oso importantea da, erronka bat aurrean dugula, eta baldin eta lortzen badugu erronka horri aurre egiteko guztion artean, sare berri bat sortzen, hori bidea bera, bidearekin geratuko naz. Euskal gizartearentzat, Maialen, zertan, ze alderdi konkretutan ikusi dezakegu abantaila? Aitorrekin noa tangentera, baina, esango nuke, igual zure lehengo ereduarekin jarraituz, igual izango naz laberintuko sagutxo hori, kuantika erabiliko dut eta esango nuke danak batera. Ez da neut, ez dago, nola esan transport garraioan edo osasunean. Nik uste denetan ikertzen ari direla eta ari garela, esparru guztietan bultzatzen ari gara, dene daukate interesa euren enpresa bakoitzak bera lorrean nola erabili kuantika eta bere arazo pertsonalak ez, industriakoak edo ikerketa arlokoak konpontzen eta zuzentzen, eta orduan nik uste dut ez dagoela esaterik arlo baten edo besten. Nik uste dut denak ari direla euren konponbidea bilatzen, eta nik uste dut danetan, inpaktua gizartean itzela izango da, eta ekonomian berez bebai. Orduan, hori izango nuke nik, eta por supuesto bidean gaudela eta jarraitu behar dugula danok lanean. Aipatuko dizute gai bat, nire ustez pixkat horintxe aipatu ez dana, aipatu ez duguna, baina bai Josebaik aipatu du biofarma arloa, ez? Biofarma horintxe hainbat enpresa gaude medikamentu berrien bila, ez? Hori klasikoki, hori ezin da egin. Hori klasikoki imposiblea da. Gaur egun posiblea da, instrumentuak bat ditugu. Horretarako ze behar da molekula bat,
proteina batean lotu egiten dana eta zuk nahi duzun efektuak egiten duena. Batzutan, gaur egun inteligentzia artifiziala dela eta gai gara proteinaen egitura jakitea. Hori izan da, itzelesko iraultza bat. Horien dela gutxi atera zen AlphaFold programa bat, eta horrek egiten duena da, ematen dizu, aurre ikusten dizu zein den proteina batek duen egitura. Egitura oso arraro izaten da, ematen du korapilatxoa dela, baina ezinbestekoa da halako oinarrizko egitura hori egitea. Eta hori da inteligentzia artifizialen bitartez lortu egin den aurrera pausu itzela. Nobel saria jaso zuten, horien dela 3 urte, horien dela 4 urte atera, eta horien dela urte bat gero lortu zuten Nobel saria. Osea, izan da, erabat hankaz gora jarri du ikerkuntza hori. Zergatik? Ze ematen du baliabide bat, baliabide konputazionalak, farmako berriak lortzeko. Horretarako behar duzu molekula bat, proteina egitura badaukazu, ea non jartzen den proteina hori. Hori problema kuantikoa da. Berez, jatorriz problema kuantikoa da. Klasikoki hori egitea, hainbat horren zaila denez, hori imposiblea da. Daukagun ordenagailu klasiko batekin. Daukagun itxaropena eta hainbat ikerkuntza egiten da horren inguruan, da ordenagailu kuantikoak erabiltzea problema hori nolabait bide bat emateko. Eta hori lortu ezkero, horrek bai ja ez da bakarrik optimizatu egingo dala, berez gaur egun egiten den prozesua ez bide berri bat zabalduko duela. Eta hainbat talde daude gaur egun ikertzen arlo horretan. Ez taldeak baizik eta enpresa bioteknologikoak ere badaudela hortxez. Joseba, tangenteak pixkat bide bazterrean utzita, Euskal Gizartearen ze alor, ze sektore zehatzetan ikusiko dugu konputazio kuantikoaren onura. Aipatuko nuke, erlazionatuta dago, aitorregaz, baina aipatuko nuke material zientzia eta material ingenieritza. Hemen gure industria adimendua, baita sektore bio eta osasungintzakoa eta energetikoa, adibidez hidrogenoren membranen kontutan eta lakotan, material zientzia funtsezkoa da. Euskal enpresaren balio erantzian, hainbat eta hainbat sektoretan, ez da bakarrik sektore batetan. Beraz, nik uste material zientzian badekogula kriston aukera. Hor gaina nazten da ez bakarrik konputazioa, be sentsorika kuantikoa be ikusten dugu oso potente datorren proposamen teknologikoa dela, eta material, hau agian erratzen az, esperot ez, baina agian erratzen az, baina nik uste material zientzian benetan lortzen baditugu asmakizunak, patenteak, hau da babestea eta negozioa ateratzea hortik, zenbait euskal enpresa kriston abantaiek eukal dituztela amendik urte batzutara. Ze sektoretan? Industria adimendua, bio, energia, sektore tradizionalak. Eta gero, arlo finanzieran, noski, hemen, koldoga adibidez zuten egon gara hor sprint, presentatzen ikerkuntza proiektu bat, eta baina hau asmatuta dago, eta zeu esan ez, hau ez dago asmatuta ez. Sektore finanzieroa, agian beste unibertso batetan bizi da, baina sektore finanzieroa benetan puntakoa zarete digitalizazioan betidanik, eta ziurazki be etekin ederra aterako diozula konputazio kuantikoari, bai iruzur detekzioan, bai zorroaren kudeaketan, eta gaur egunean agian pentsaten ez ditugu hainbat eta hainbat asuntutan. Beraz, nik uste aukera handia dagoela, baina batetan holan ezan bat material zientzia esango nuke. Biztan da, transbertsala dela ez da, eta gehiago da gutxiago denean eragingo duela moduren batean obestean, lehenago beranduago. Goizeko 10 eta 5 minutu. 25 minutu falta dira. Daukagu hemen galdera sorta bat, 3 ordu zitza egiteko elkarrekin. Baina saiatuko gara pixka bat lotzen eta pixka bat laburtzen hemen dauzkagun kontuak. Burujabetza teknologikoaz eta posizionamendu estrategikoaz hitz egin nahiko nuke zuekin. Esan daiteke egun, teknologia dela taula geopolitiko berria. Eta taula horretan, beste batzuen menpe egotea, zure datuak prozesatzeko edo zure materiala diseinatzeko ahultasun garbi bada. Europa bere burujabetza digitalaren bila dabil eta Euskadik, Basque Quantum estrategiarekin erabaki du ez izatea ikusle soila. Esan diguzue dagoeneko. Ez da nahikoa Donostian ordenagailu potente bat izatea, gure etorkizun teknologikoa propio erabakitzeaz ari gara. Gure teknologia propioa erabaki, sortu eta bideratzeaz. Maialen, tamaina honetako inbertsioak IBM-rekin egin den bezala, ez dira ohikoak, ze garrantzia dauka Euskadirentzat teknologiaren hub edo zentro neuralgiko hau hemen Donostian izateak.
Bueno, garrantzia itzela. Lehen esan dudan bezala, protagonistak esaten ari gara Europan, ordenagailu hau oso leku gutxitan dago munduan, esan dugun bezala, eta horrek zer egiten du? Guri begiratzea, Europa eta mundua guri begiratzea, baina horrek zertan traduzitzen da, ez? Adiez, talentu mailan, gu gai izango gara, eta gai izaten ari gara gainera erakartzen, lehenengo, punta-puntako talentua zen hemen ikertu nahi dute. Ikusten dute zer dago nor, zer ekosistema daukazuen hor, eta jendea etortzen ari da ona ikertzera. Horrek azkenean bai zer erakartzen du? Bueno, pues ere, inbertsioak erakartzen ditu. Europako eta beste mundu mailan enpresek edo startup bat sortu behar baldin bada edo, berez hemen sortzen ari dira startup eta hemen instalatzen ari dira bai ordenagailua eta ekosistema honen inguruan. Ordan, gauza batek bestea dakar. Gu izaten ari gara guztionekin iman bat bezala. Berez orain daukagu hor, ez dakite, segurazki entzun duzu, 1000 kuantika, hemen daukaguna Donostin, hori da, 1000 baten, paseo bat egiten, dauzkagu hor 7 zentru punta-puntakoak kuantika arloan lan egiten ari direnak. Eta orduan hori, kanpotik ikusita ez duten, nola da posible? Olako 1000 baten, horren besteko konzentrazioa kuantika inguruan, horren mailako konzentrazioa egotea. Batez be, erakartzeko, baina zer egiten dugu bai? Lortzen dugu gure hemengo talentua kanpora ez joatea. Guk hemen baldin badaukagu gure ordenagailua eta hemen konputatu ahal baldin badute, jendea zertan joango da kanpora. Eta hemen formakuntzan EHU edo beste unibertsitateetan formatzen ari direnak, gainera gero eta gehiago formatzen ari gara zentzu horretan, Baskuanton estrategian ere bai, formakuntza itzela esaten ari da, 2-3 urte hauetan, 700 pertsona baino gehiago pasatu dira, Baskuk egindako formakuntza saioetatik, pertsona guztiek zertan joan behar dira kanpora. Ez dira joan behar, hemen daukate beharrezko guztia. Orduan, alde batetik erakartzeko, eta bestaldetik gurea kanpora ez joateko. Gu daukagu hemen gurea konputatzeko, eta ez dugu zertan behar kanpora joatia, edo kanpoko baliabideak bilatzea. Zentzu horretan, nik uste oso garrantzitsua dela hemen eukitea. Argi dago, askotan aipatzen delako justuki ez, teknologia estatu batuerraren menpe gaudela hemen, ez da? Joseba eta Aitor, zukaina aipatu duzu ez, Trumpet horri eta egindako oro hankaz gora jartzen duela, ez da? Hemen gure ere gehitu nahiko nuke, bai, gauza bada ordenagailua, IBM-ko ordenagailua daukagula, baina 1000 kuantiko honetan ere sortzen ari dira eta beste mikrotxipe o beste txipe kuantiko batzuk, beste kategoria batzuetakoak. Orduan, ez da bakarrik IBM-erekin daukagune harremana eta ordenagailua, baizik eta hemen ere sortzen ari da olako txipak. Orduan, hori ere gaitasuna daukagu gure 1000 kuantiko honetan esan dako. Kuantiko ekosistema hemen, itzela da, eta sortzen ari gara bai, gurea propioa diren beste material eta txip batzuk. Asko hitz egiten da, ordenagailu mota hauek gaur egungo segurtasun sarraila guztiak ireki ditzaketela. Finantzan mundura eraman da, gure bankuko kontuak eta pasaitzak arriskuan daude, gailu hauekin, edo teknologia hau izango da zuzen inork kopiatu ezin duen sarraila sortuko dena. Galdera, interesgarria hemen gainera erakundeetako eta finantza munduko jende asko dago. Joseba? Bueno, ez dute, ezaguna egingo zaitu, SOR algoritmoa ezautzen duzute? Hau oso ezaguna da, jende guztiak ezautzen dau. Hemen, oraindik bizirik dagoen, matematikari bat, badirudi ondala ez dakitzen urtetako gauza da, baina SOR-eko ondala gitxikoa da. Honek sortuzun algoritmo bat, azkenean algoritmo hau, eta simplek izango dute, noizbait lortzen badugu algoritmo hau ordenagailu kuantiko batetan, fino ondo ibiltzea, akabo RSA klabeak, akabo kriptografia simetrikoa, akabo gaur egunean mundu modernoa mugitzen duen kriptografia osoa. Badau batzuk ezate ben ondala 10 urte gaur egunean apurtuta dango zela, batzuk ondala 10 urte ezate ben 40 urte faltatzen zirela, ez dakik ondo, baina ja ondala 10 urte berriro, 15 urte gitxi gara bera, bazizan mundu mailako mugimendu bat, esateko, eta segertatzen da RSA-ko kriptografia simetriko guzti hauek pikutara doaztenean. Eta pikutara jungo direla, hori ados, noiz hori da galdera. Eta orduan azizien, bi bide ez. Bide bada postkuantum kriptografia ditzen dana, postkuantum kriptografia azkenean zer da, kriptografia klasikoa da, ordenagailu normaletan, mugikorretan eta funtzionatzen dauen kriptografia da, garatu egin izan da azkeneko 10 urtetan, egon da alako konkurtso internazional bat, estatu batuak hartu dagoen lidergoa, peku zen, eta, badaude dagoeneko ja algoritmo kriptografiko desberdinak,
teorikogi, sorren eta beste motatako erasoak gainditzeko prest dauzenak. Zer gertatzen da PQC honegaz? Tresneri asko aldatu behar dela. Gure gizarte modernua badirudi, gezurra dirudi, baina kriptografia simetriko honetan kriston inbertzio egin dau, gure ordenagailu, gure mugikor guztia, gure tresna guztiak danak erabiltzen dute, azkenean kriptografia simetrikoa ia danak. Eta hori aldatzea ez da egun batetik bestera egiten dena. Orduan horrek beharko dau kriston mugimendua. Eta hor estatu batuarrak lidergoa daukate, estatu batuar gobernuak agindu egin dau ez dakitzen bat urtetara sistema guztiak, bentsat estatu batutan PQC deritzen sistema kriptografikoak erabili behar dituztela, eta aldaketa hori martxan dago. Gero, badekogu beste nodoa, ez? Quantum Key Distribution deitzen dena, QKD, hau zer da, ahaztu dezagun, ahaztu gitxi gora bera PQC hau, eta erabili ezagun fotonikaren zientzia, ez da inbeste kuantika berez, fotonika gehiago da, erabili ezagun fotonikaren zientzia, klabeak mugitzeko, erabiltzeko propietate kuantikoak, eta klabea mugitzeko inongo arriskuri barik. Ez dugu esplikatuko zertan datzen QKD, baina azkenean, sinitzegi dazue, QKD enlaze bitan, Alice eta Bob, hor klabe bat banatzen bada, norbait klabea irakurtzen badau, klabea igertzen da eta klabea ez dau balio zertarako bez. Beraz, QKD oso ziurra da. Zein da QKD-ren arazoa? QKD berriro, zertan gauz, aldatu behar ditugu gure transmisio sistema guztiak. QKD, adibidez, teknalian, PQC-en bakabiz, hortan hasi ginen zibersegurtasunetik, eta hainbat gauza egin ditugu PQC-en tramankulutan sartzen etalakoak, eta QKD laborateke badaukagu. Orduan, zer lortu genduen adibidez aurreko udan? Lortu genduen Gasteizetik Bergarara, edo alako zeo zer, transmisio klabe bat egitea, 60 kilometro, guretzat kristona dana, gaur egunean sistema QKD-ko sistemak gitxi gora bera, maksimo fibra hon batetan 100 kilometro lortu lehikez, baina 100 kilometro gora ezinezkoa da. Orduan, zer behar dire, errepikagailuak. Orduan, badauz ekimenak sare kuantikoak sortzeko. Hemen adibidez, Holandak hartu zuen alako lidergo bat Europa mailan, eta guk adibidez, dekogun QKD katxarroak suitzerrak dira. Guk ez ditugu sortu, ez? Sortu aldira, Euskadin? Bai, norbait sortu nahi baditu, badakigu zelan, hemen ingenieria inbertsoa egiten da, eta patenteak hori errespetatuz, besti. Eta orduan, mundua hor dau, batzuk PQC-a, besteak QKD-a, QKD-a adibidez txinatarrak apostu osoa egin dute, lidergo mundiala txinatarra daukate QKD-en, horregatik batzu dino estatu batuarrak QKD-ren kontra doaztela, orduan badago geopolitika be jokoan, zein izango da soluzioa sorren algoritmoa martxan dagoenen eta hori da? Inork ez daki, benetan inork ez daki, baina hemen Euskadi mailan eta Europa berez, Europa jokatzen ari da halako papel ambivalente bat, ez? PQC-tik jarraitzu ezagun QKD-tik, eta ikusi ezagun zein dan benetan soluzio honena. Eta ziurezki, eta hemen nire iritzia doa berriro, hibridazioan egongo da. Ez dakizute, baina adibidez, sistema kuantikoak osonak dire zenbaki aleatorioak sortzen. Benetako zenbaki aleatorioak sortzen dira. Ez hausazkoak edo ez benetazko aleatorioak dira. Orduan, kombinatzen PQC-a aleatorioak kriptotipo desberdin batzuk homomorfiko modukoa eta QKD, lortuko dugu berriro alako mamuak eta desagertaraztea, baina zer dago hor jokoan? Negozio itzela. Pentsazazu, QKD sistemen garatzaileak, integratzaileak, PQC-ko garatzaileak, trasteak aldatu beharko ditugu hainbat eta hainbat txip kriptografikoak hainbat makinetan, beraz, hurrengo urtetan badator alako plan renove itzel bat, beti ikusten dugu hemen plan renobea kotxetan adibidez, ez? Gasoil edo gasolinakoak elektrikora. Hemen zibersegurtasunen kriston renobea dator hurrengo urteetan, eta dana, Peter Shor izeneko matematiko batek, egunen batetan, presentatu zuelako alako algoritmo bat, eta jendeak esan zuelako, ai dios, akabo errezea. Aitor? Hori da, ematen du, sorren algoritmoa dala eta printzipio ikusten baduzu, oso gauza nolabait kontzeptualki simplea dana, ez? Batez ere gaur egungo kriptografia oinarritzen da, zu biderkatzen baituzu bi zenbaki primo erraz egin daiteke, ordenagailu egiten diete, ateratzen da zenbaki handi bat, bai?
zenbaki primoak handiak badira, zenbaki handi batak. Jakitea zeintzuk diren, zenbaki handi horren, biderkatzaileak diren zenbaki primoak, ordenagailu klasiko batek ezin du egin. Pero problema simplea da, baina ezin du egin. Zergatik egiten duela hasten dalako, hauz eta hauz zenbakitzaileak dira? Ez, bueno, orduan, banaka hasten delako. Prozesu izan interminablea, denbora normal batean, normala ez, behar dira urteak eta urteak behar dira zenbaki primo horiek. Orduan, eta honek, matematiko honek, orain dela 30 urte, biatu zuen, ordenagailu kuantiko horren pentsakera bezegoenean ere, baina bakari kontzeptualki bezala, noizbait eukiezkero atera zuen alako algoritmo bat. Non bakarik aplikagarrien ordenagailu kuantiko hipotetiko batean, garai horretan, gaur egun ordenagailu kuantikoiek egon bat daude. Ze gertatzen da, qubit gehiago behar direla aplikatzeko. Daukagunean, eta izango ditugu, ze hori bai, karrera hori oso harin dijoa, Espero genuen, baino asko ze harinago. Orduan, algoritmo bat, kasu horretan, da kasu estereotipo bat, non, egon badago. Ordenagailu kuantoa doenean, qubit gehiagorekin duenean, ja zuzenean jarri, eta aterako ditu ziztu batean. Hori da, eta hortan, beraz, ze egin? Itxoin? Ala ja gauzak prest egon beharko gara. Usteot, ja hainbat enpresak, eta zuetariko batzuk ere, bankuko enpresak, esate baterako, bankuetan, ja prestatzen ari dira. Eta ez bakari bankuko enpresa, aipatzen dugu, inguruan ditugun enpresak ere, ze historia da, erabili beharko dugu, Joseba aipatzen duen bezala, alternatiba diferentea dago, kukadea horietako bat, da seinale kuantikoak erabili, fotoien bitartez, daukagun sarea erabiliz. Sarea da fibra optikoak. Hori egin alda, badaukago arazoak, baina saiatu behar gara hori ekiditzen, nola ze errepitodera jarri, edo beste alternatiba daukagu, sateliteak agian, auskalo, badaude enpresa, zener enpresa esate baterako, badabil horren atzean. Ea, erronka itzela da, seinale kuantikoak sateliten bitartez erabili, seinaleak emateko. Printzipioz ematen du zientzia fikzio zientzia bak dala. Laser bitartez. Laser bitartez. Hori egiten ari da, eta proiektu hori, da, garatzen ari den proiektua da. Itzelesko erronka, ni benetan, baude inguruan ditugun enpresak, ze proiektuetan sartzeko gai diren ikusita, osea, da impresionante. Horrek ematen du, ze maila dugun, ez? Ze, historiaz da bat ere triviala, ez? Laser bat apuntatzea, satelite bat dagoen tokian, behar duzun zehaztasuna da, baina hortan ari dira. Orduan, erronkak badaude, bidea oso importantea, etekinak aterako ditugula, ziur gaude, eta gu gaude bideo horrek egiten duguna, asko zube. Goizeko 10:20 minutu, azkeneko txampan sartu gara, azken 10 minututan, zenbat, pasan izuen gidoia eta zenbat galdera zeuden, 2000, ez da? Ez ditugu erdiak ere erantzun. Zuek ondo gustora zaudete? Esna guztiok oraindik edo, bai, urratuko du pixka gidoia, bai, interesantza delako pixka bat zuen feedbacka jasotzea, orduta gehiago daramak igumen izketan guztiok, zuek batez ere, eta zakitzuen artean galderarik piztu den, badu zuen gurekin elkar banatu nahiko zenuketen zerbait, pixkat galderei txanda luzatuko diet, inork zerbait nahi die galdetu, Aitorri, Maialeni, Josebari, zuen txanda da, hortxe lehenengo galdera, bai. Zein da zure izena? Kaixo, Maria naiz. Maria, bota zure galdera. Hemen hori, enpresa handiek hau dana aprobetxatzen dute, baina nire galdera da nola ETE batek, pyme batek, jakin dezake hemen aukera bat daukala. Ze enpresa handiek badauzkate baliabideak, departamentuak, hauetara bideratzeko, ez? Baina ETE batean baliabideak oso murritzak dira. Orduan, nola jakin dezake hemen aukera bat daukala. Gugeu adibidez gehien, behintzat zenbakitan, gu gehien eterekin egiten dugu lan, eta ete guztiekin egiten dugu lan. Zein da gure dinamika normalean eterekin, jardunaldiak antolatzen dira, antolatzen dire bisitak, laborategiak irekitzen dira eta ikerlariekin hitz egiteko parada egoten da,
gaur hemen egotea be bai, ez, adierazi nun dauzen gauzak, desmitifikatu teknologiak batzutan, ze batzutan, nolabaiteko interesa badaukazuz teknologia batetan, niri esango diazu, hau edauntzi hau lebitateko gaitasuna dekola, eta ez soldatzen badot, behan gainera doa. Beraz, desmitifikatzea be oso importantea da, eta jakitea noiz etorriko diren eta ze ritmoekin teknologiak. Hortik aurrera, badauz instrumentoak, pentsat Euskadin, badauz instrumentoak zentro teknologikoekin esperimentuak egiteko. Eta ez eteren, nolabait, zorro aurratu barik, hau da. Zu, badauz laguntzak, badauz moduak gauzak egiteko, zentroen dinamika izaten da, topatu modua eteak suizidio bat egin ez dezan gurekin lan egiten. Zaila izaten da, baina askotan gauza ez da proiektu bat garatzea. Proiektua garatu orduko, bota diren ordu guzti horiek, kristonak izaten dira, horiek ez dira agertzen inongo balantzean, ez dira agertzen inongo historietan, eta, bueno, bentsat nik uste zentro teknologikoak gu eta berreteako beste guztiak, hor egotea importantea da teknologia honetarako, baina beste teknologia guztietarako bai. Etorri, eta askotan ez da moduan, test before invest. Osa, frogatu zazu zeo zer, inbertsio bat egin aurretik. Eta berriro aipatuko desmitifikazioarena, ez? Askotan gauzak etortzen dira alako halo batekin, eta gero bizkatxo bat holan egin ondoren, ikusten da, adimen artifiziala adibidez, egondan estanda, zenbat urte daramagu, hemen adimen artifiziala garatzen hainbat eterentzat Euskadin, eta orain egondan estandarekin, estanda oso ondo etorri da, baina desmitifikatzea esaten da ea 180. Nik ere esango nuke lehen esan duguna, Euskadi zer da, Euskadi batez da eteak, eta hoiei esker ere egiten dugu aurrera, handi batzuk bai euskagu, ere eskerrak, eta baina batez be eteekin. Badauz modu asko, Josepak esan duena bezala, berarekin eurekin harremanetan jartzeka, berretea bidez, baina adibidez, lako formakuntza edo, solasaldiak ere balio dut, solasaldiek ere balio dute, Innobazk ere hor dago, eta gure ekosistemakoa da, hor formakuntza ematen da, hainbat txarlak ematen dira, edozein zalantzak ere argitzeko ere hor dauz. Hor da, badauzkago mekanismoak, eta apurka-apurka saiatzen ari gara gero eta zabaltzen, gero eta gehiago zabaltzen olako informazioa. Baina badauzkagu tresnak, eta nik uste dut olako zalantzak edo inkitudeak dauzkasunean ebe bai, Innobazkeren bidez esan dudan bezala ere, hor badaukagu hor puntu bat horri lotzeko, eta informazio eske horra jotzeko. Eta, bakarrik aipatu, ekosistemaren ikuspuntua hiperimportantea da. Askotan betortzen dira eteak, eta esaten da behar eta hau zelan egin leke. Bueno, ez hau egin leke, baina komertzialki, eta esautzen dugu enpresa. Beraz, importantea da, ekosisteman jardutea, klasterretan ibiltzea, alako dinamiketan, zergatik, ezagutzen dituzulako enpresak. Agian, ez dakit zertarako ezagutu doan enpresa hau, baina egunen batetan, posible bada, harremanak sortuko ditugu. Besterik? Larraioz Group gara, eta gure kasuan egite ditugu, fabrikatzen ditugu Basque Automationen gure enpresaren bitartez, makinak, adibidez, pakaini makinek egiten duten prozesu guztia, guk egiten dugu ordenadoria, guk hardwarea egiten dugu. Orduan, zertarako behar dugu zuen laguntza, gure kasuan, makina sortzen duten gure bezerok eskatzen digute buru hori, burmuin horrek izatea kapazidade gehiago. Orduan, gure lana zer da, orain hori ekoiztu eta jarri mikrotxipak lehen esan duzutenak, baina GPU-ak. Kuantikak lagunduko digu guztioi CPU bat izaten eta ez GPU. GPU da kriston energia behar du. Eta ikusten baduzue ordenadore GPU batekin, horrek behar du bateria, dena haundia. Eta guk behar dugu, gure kasuan, Euskal enpresa txikiak gugara 24 langile, baina 12 milioi euro fakturatzen ditugu, eta benetan, gaude esan duzuen guztian, Eusko Jaurlaritzarekin gaude lanean hazitekaren bidez, baina ez genuen eskatzen gure enpresak benetan, nahi du lagundu eta dirutan ere albadu ez gizarteko diru hartu baldin eta lagundu digu, gure eguneroko lanean, nola bezerok eskatzen diguten egiten dugun, aldatzeko. Adibidez, hazitekak lagundu digu,
ganda badaukazu, egin behar duzu hau, inteligentzia artifizialan jarri behar gara, baina kuantika horregon, eta orduan hori, ez dakit beste okero lagungarri izan alduzuen hori, CPU batera berditu eta ez GPU batera, nun grafika eta badagoen, baina kuantiko algoritmoek lagunduko diguten, berrido, burmuin hori txikitzen, materiala hobetu alda, gero makina horiek egin aldia kompetitiboagoak eta jasangarriagoak, eta horrekin, gure kasuan Bulk Automationen Larraioz Grupen, eskertzen dizugu ekosistema guzti hau. Eta, ekonomistak eta jasangarritasun gauzak egin ditugu, Euskal Herriko Unibertsitatean analista SG ere egin dugu masterra, eta gaude benetan ekosistema guztian, eta gaur gaude hemen Indeusen gaudelako, eta beraieka esan ziguten zegoela elkarrizketa, solasaldi hau, eta benetan oso interesgarria, eta hori, ni ez dakit norbaiti lagundu dion, baina hori, CPU, GPU batera, GPU hori ez jartzea, eta horrekin makina hori ez bakarrikan arindu, baizik eta ere talentua erakarri, makina batek errezago badauka ere funtzionamendua, talentua erakarriko dugu, Euskal Herriko makinak izango dira, geroz eta kompetitiboagoak mundu mailan, eta hori kristona da. Ze ez pakaina bakarrikan janaria, dordoiluak, hainbat gauza egiten dira, eta horren inguruz, ia denon artean esan duzuen zarearekin lortzen dugun, eta gurekin behintzat kontatu. Eskerrik asko. Zure eskerrik asko, zure esperientzia konpartitzeagatik gustatzen zaigu, pixka lurrera ekartzea, enpresa, txiki lau langileko enpresa baten esperientzia konpartitzea. Azken galdera bati tarte egin nahiko nuke, 10:27 minutu, ea tarte duguna eskar, azkeneko bati, bai, zuk, zein da zure izena? Bai, Xavier. Egun, Xavier. Bai, zeharkaka ikutu dituzute hemen eta galdera batzuk erantzunez, sektore batzuk, ez? Nun etorkizunari begira, nun izangoan eraginkorrago... Urbildu pixka mikrofona, mesede, Xavier. Bai, kuantikoa eta bar. Bueno, garbi dago, historian zehar, salto teknologikoak defensako munduan egin dirala. Internet nun sortu zen, eta bar, ez? Badirudi hemen, defensa gaia, sektore bezala aipatzea, bizka tabua dela. Galdera da, salto teknologikoak ematen ari badira, eta ematen ari dira, sektore horretan, defensa sektorean, guk ez daukagu erantzun beharrik, sektore hortan ditugun aukerak baliabide edo erronkari. 2 minutu ditugu bukatzeko, ea galdera azkar xamar erantzun dezakezuen. Defentsa sektorea orain bogan dagoen sektorea da, eta Eibarren zenbat armategi uki izan ditugu, ez da, kristonak, bale? Orduan, eta oraindik badauz armategiak eta halako enpresak Euskal Herrian argita garbi. Gertatzen dena da, sektore sensiblea dela, ez? Beti halako zehozte emoten dago ez, hor sartzea, ez? Ni behintzat, eta orain nitaz hitz egingo dut, ni nire baitan, nire zentroan, gauzak letalak edo letalidadea erakusten dutenean fuera hor ez dut jakin gure, baina hori nire politika da, bere garaian objektu izan nintzen, beraz, pentsa. Baina teknologia dualen puntua oso puntu fuertea da, oso fuertea da teknologia kuantikoetan. Adibidez, sentsore kuantikoak gu orain egiten ari garen proiektu bat, europear proiektu bat, gure helburua da osasungintzarako magnetometro portable bat egitea sentsore kuantikoekin, kriston proiektua da. Proiektuan gure bazkide potentenetarikoa Airbus da. Eta nik badakit, jakindakit oso ondo Airbus zertarako dagoen proiektuan. Airbus badeko arlo militarra, eta eurek proiektuan garatu nahi dutena, erabilera duala edukiko du. Ameze pasatzen da, eta orain zentro teknologikoaren ikuspegitik hitz egingo dut. Etorriko balitze enpresa potente bat gugana. Lehen aipatu duzu Zener adibidez teknologia dualetan jaioa da. Etorriko balitz enpresa bat, eta ezan, nahi dugu, sentzorik azitzen egingo dut, eskuande. Sentzore bat honetarako, eta notarako. Noski, guk baietz egin behar dugu. Ze gu azkenean enpresarako bizi gara, eta enpresak eskatzen bada, eta legala bada egiten ari garena, eta euskal enpresa bada bereziki, egingo genuke. Ze gertatzen da, eskaera falta.
nik bentsat somatzen dut eskaera falta. Harreman oso estua dekogu IMEC zentroarekin, IMEC kristona da, ASML ez dakit esautzen duzuten, baina hortik irtetzen da ASML bai. IMEC bada monstro bat, Belgikan, kriston zentro teknologiko brutala da, mikroelektronikan eta lakotan, eta onda alagitzi etorri zan zuzendari teknologikoa hitz egitea gurekin, Derion egon zan, batzarra egin gendun, eta erakutsi zizkigun gauza batzuk, flipanteak ziren. Zeratik, teknologia dualak oratzean dauzelako, kriston dirutza sartzen. Amarterria dira, zoritxarrez hemen utzi behar dugu, biztan da, mamia baduela honek, interesa piztuen duela zuen artean, eta oraindik beste ordu terdi ere egiteko gai izango gineatekela zalantzarik gabe. Alare, eskerrik asko, hiruoi, hain ondo eta euskaraz, hitz egiteagatik, gaurko solasaldi euskara hutsez egin baitugu, eta hori ere gaur gainera, korrika eguna dela hemen Donostian, ez da, dagoeneko badabil hemen, Donostiako kaleetan zehar korrika, hortaz, badu balio simboliko berezi bat ere, gaur jardunaldia osorik euskaraz egiteak. Zerbait ikusi badugu, eta honekin jabukatuko dugu, konputazio kuantikoa ez dela urruneko promesa, gure normaltasuna berdefinituko duen motorra baizik, apostu estrategikoa da. Euskadik badu desberdintzen duen abantaila bat, herri txikia garela, Mairenek aipatu du, baina ondo koordinatu eta gainera mundua guri begira daukagula. Industria, zentro teknologikoak, unibertsitateak eta administrazioa jakin dute elkarrekin lan egiten beste trantsizio teknologiko batzuetan ere, eta kuantikoa izan daiteke urrengoa. Eskerrik asko, Aitor, eskerrik asko Maialen, eskerrik asko Joseba, plazera izan da, zuekin solasaldi hau izatea, gogoratu, etekin ekimenaren bigarren saioa ekainean izango dela. Ekainaren 17an, eta gai, bero bati helduko diogula, herritarrentzat, askorentzat lehenengo kezka dena. Etxe bizitzaren krisiaz ariko gara. Gasteizen izango gara, Europa jauregian, hortaz guztiok gomidatuak zaudete. Txalo bat eskatu nahi dut, hiru solaskidentzat, txalo handi bat, eta mila esker guztioi, egun ona izan dezazuela. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko.